Nire azken borroka izan da, titulua lortu dugu, Euskadi txapelketa irabazlea naiz, erretiratzea erabaki dut, adinagatik, ja ringetik alde egiteko unea iritsi da, nire ustez, eta baina, superposik. Borroka oso polita eta gogorra izan zen, bos asaltokoa, 2 minutukoak, asalto bakoitza, eta prestakuntza edo prestaketa nire ustez oso profesionala izan dut. Lortu dugu Gerrikoa, Omkeren Federazioa titulua, eta superposik. Pasa larun batean, izan nintzen Espainiako txapelduna. Adrianen kontra borrokatu nuen, 3 minutuko 5 round, eta oso borroka gogorra izan zen, naiz eta irabaziarren, kolpe asko trukatu genituen, jendea etorri zen hori gure taldea animatzerat, txokti guztioi, borrokalariei. Eta, azkenean ondo bukatu genuen, emaitza ona azkenean izan zen. Larun batean galtzaileak eman ziguten, baina gero errekurtso bat ipini genuen eta irabazleak azkenean izan ginen. Arbitroak galditu zuten borroka, burua bururaren kontra jo egin ginelako, eta zauri handia izan nuen, eta hori azkenean gelditu zuten borroka. Orduan, berari eman zioten irabazlea, baina ni banekien ere nirea izango zen Gerrikoa. Banekien nola ziren puntuazioak, 3 round irabazi nituen lehenengo, eta hori ikusi behar zuten lehenengo. Eta, azkenean garaipena lortu dugu, txokdi osoko garaipena izan da, nik ez bakarrik, azkenean denen artean lortu dugu hau. Borrokalari guztiek, Jorge, Unai, Flako, Anar, Izane, borrokalari guztien artean lortu dugu hau, ez da nire bakarrik.